Ez ara, ze plano guapua? Bai, argionekin probatzen ari naiz. Jode, pena gaua dala, eh? Ja, bai, bueno, berdin du. Goazen astea ze denbora galtzen egia. Akzioa! Amasei garren mendeko komentuan bizi izan ziren Ana Maria eta Magdalena. Arrezkeroztik, belaunaldiz belaunaldi irandu abei buruzko informazioa. Esaterako, Dominikoen ordena idatzi zuen testua. Baina 1931. Urtean, Jose Maria Sert margolariak hormak estali zituenean, Dominikoen sekretu bat utzi zuen bertan ezkutatua. Entzun duzu hori? Zari zan, Xabi, ba, toma hona da.